Kaixo, Juli, nora zain korrika? Ai ama, korrika noa, zeumea, karaten apuntatzeko azken eguna daukat. Aiba, segi lasai. Urrengo ikasturteko antolaketa egiten gabiltza. Hau eromena. Bai, ala da, zertan apuntatu duzue umea? Inglesa, igeriketa eta karatea, ez dugu beste tarterik. Noski, etxeko lanak ere egin behar dira eskolatik, ezta? Bai, atope iaz eta urten ere. Tarterik hartzen alde zuen lasai umearekin pentsamenduak eta sentimenduak aztertzeko? Afal orduan saiatzen gara, baina beti ezin da. Zergatik ez duzue hartzen tarte txikitxo bat astean zehar aurrari pentsamenduan nola erabiltzen erakusteko bizitza hobe bat sortzeko? Ez dakital izango dudan. Ordu erditxo bat besterik ez da astean, eta umeari erakusten badiozute, pentsamendua nola erabili, bizitza hobe bat sortzeko nik uste dut oso garrantzitsua dela. Bai, arrazoi duzu, eta nola egin dezakegu? Sartu lasai nire web horrian, hor topatuko duzu kriston entrenamendua. 6 astetan aurrak ikasiko du. Bere pentsamendu eta sentimenduen bidez, bizitza hobe bat sortzen. Pentsamenduaren botereak ikasiko ditu. Bizitzarako garrantzitsuena. Sartu. Eskerrik asko, banoa zure web horrira.